zorionak kepa, ire kargu estrenatu berriagatik, eta zorionak gainerako zinegotzi guztioi, batzuk lehenengo aldiz zarete zinegotzi, ni bezala, eta besteak esperientzia handiagoa duzue lan garrantzitsu honetan, ardura garrantzitsu honetan. Lazkaotarren onerako egin dezagula lan guk guztiok. Izan ere, gure lehentasuna horixe da, Lazkaotar guztien ongizatea. Edozein herriren, lurralderen, herrialderen, erakunde publikoen politika orok, atsedenik gabe bilatu beharreko helburu gorena horixe baita, herritar guztion ongizatea. Guk orduan, Lazkaotarron ongizatea dugu helburu. Eta ongizatea ematen du, bai, eguneroko mailan platerkada bat babarrun ezkaute izateak, ongizatea ematen du asteburua heldu eta lagunekin, familiarekin edo dena delakoarekin egunerokotik aparteko zerbait egin ahal izateak, ongizatea ematen du trajea jantzi edo galtzak eta elastiko soil bat norberak aukeratu ahal izateak. Baina ongizatea sortzen dutenak ez dira erosa ahalmen eta baliabide materialak soilik. Ongizatea gizarte edo jendarte horre baten alde ari zarelako ziurtasuna ematen du batik bat. Bazterketa egoeran bizi diren guztiei etorkizun hobea eskaintzea, emakume pairatzen duten berdintasun falta jasanezinaren aurka borrokatzea, erretiratuak babestea, beren duintasuna berreskuratzeko egiten ari diren lan eredugarrian, bide batez behonde izuela, zuen erosotasun eremu bertan goxotik atera eta gu guztion etorkizuna baituztu gogoan. Ongizatea beraz, labur esan da, oparo bizitzeak sortzen du, baina horrek adina, bidegabekeria guztiak konpontzeak eta zeuk konpondu ezin duzunaren aurka altxatu, salatu eta konponbidea esikitzeak. Zer da, Europako hizkuntzarik zaharrena osatzen duen nazioa hiru puskatan zatitua egotea. Zer da, presoak beren etxetik ahalik eta urrunen mantentzea. Zer da, katalanaren aldarrikapena erakundeetan eraman duten ordezkari politikoak preso edukitzea. Zer dira hori guztiak, bidegabekeria izugarriak ez badira. Bidegabekeria guztien aurrean politika eraginkorrak egitea dagokigu. Lurra, planetaz ari naiz, ez da gure arbasoengandik jaso dugun ondarea, gure seme-alabek eta bilobek egin diguten mailegoa baizik. Beraz, osorik itzuli behar diegu. Zeinek izan behar du aitzindaritza horretan guk ala gazteek. Hizkuntza endemiko bat dugu, bakarra, galtzen utzi behar dugu, mundua kapital handiek eta multinazional erraldoiek gidatzen dute. Haiei atean itxi ordez gure enpresa txiki merkataritza eta lehen sektorearen jarduera behea jotzen utzi behar dugu. Jarrai genezake galdera zailak egiten, baina hori baino jarrera eraikitzaileagoarekin gatoz. Geure burua eskaintzen dizuegu, ardurak banatu edo partekatu eta elkarlanean guztiei erantzun egokiak aurkitzeko. Datozen egunetan izango dugu aukera guztia zehazteko, baina gure proposamena garbia da. Gardentasunez eta herritar guztiek parte hartzea bultzatuz, Lazkao elkarrekin eraikitzera egiten dizuegu. Elkarren aurka aritu ordez. Amaitzeko, eskerrik asko EH Bilduri botoa ematea burutik pasa ere egin ez zaituen hori. Eskerrik asko burutik pasa baloratu eta dena delako batik azkeneko buruan beste talde bati eman dioztuen hori. Eta jakina, aukerari gonenari ginelako uste osoz botoa eman diguztuen hori. Guk guztiok izango zaituztegu kontuan legealdi honetan.